baina gara, honen honek ikastorak Enteratu naiz izatu dela, oso aste berezia. Boligrafo bat hartu duzuzu eskuko, eta bihotz zabalik dago prestuko. Marraztuenin gaituzu gu bilagun urko, opari honi esker duguna gustuko. Gaurko oroitzapen hau ez zaigu ahaztuko. Gaurko oroitzapen hau ez zaigu ahaztuko. Marrazkin ez da falta, Julion bizarri, neri tripa buelteakoakoa egin dit. Aurregatik nago eskertu xamarri, munduan egingo dek artelan edarri, ez dautak Zautak dotorea izena bakarrik. Eta aztertuko dut azken irudiak, begira mendaroko hain frontoitxuria, baina pikardi pixkat izan dugu ia. Altunak geldi-geldi dauka ipurdia, ta bere aurkaria soto ez kurdia. Ta bere aurkaria soto ez kurdia. Partidu politia da, nahi detan azpimarra, aurrek aldean dago gaur arbizu arraz. Altunak bota dio bipaite edarra, Joseba garrapatut atzera indarra. Hau da irabazidun partidu bakarra, hau da irabazidun partidu